laister, eta albiste honak errepasatu ditugu, ja baikortasun kontuetan sartuta, ongizateari tarte bat zabalduko diogu gurean. Erran genuen, bi astean behin, saioa Garmendiaren bisita jasoko dugula gurean, atal berri bat zabaldu genuen, orain bi aste, eta noski gaurkoan ere prest dugu telefonaren bertzalean, saioa Garmendia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz saioa? Zer moduz iritsi da hortzeguna? Ongi, astearen zama? Oso, jago guapillar oziala eta gara aprobetxatzeko. Hori da, saioa. Bueno, egin genuen, zina, ongizateari buruz arituko ginela zurekin, bi astean behin, eta gaurkoan ere, zabalduko dugu, meloiren bat, edo sartuko gara hor gaixak honetan, urranditan, autoezagutza zarituko gara gaurkoan hain zuzen, ez da saioa? Bai. Batzuetan, ez, kontzeptu bakar bat, autoezagutza, baina zenbat gorde dezaken bere gibelean, eskatuko banizu saioa autoezagutza definitzeko, ezakit jakinen zenuken, halko zenuken? Bueno, nik esango nuke autoezagutza dela, norbera noaino ezautzegean, bai? Norberaren esplorazio bat, deskubrimendu prozesu bat, bai? Jakitea zintzudian gure indarguneak, ahalguneak, balioak, gure emozioak, motivazioak, hori denak ezagutzea, ez? Hori da autoezagutza, ez? Hori errex esatea, baina ostra, baldakiu, ez zeintzu diren gure indarguneak, gure emozioak, gure motivazioak, ez? Hori dana jakitea, ez? Eta azkenean oso garrantzitsua da, gure ongitzate hori, ez? Lortzeko eta gure hazkunde pertsonalerako, ez? Aipatu duzu, ongizaterako eta hazkunde pertsonalerako ona dela, ez? Autoezagutza, ze onura ekar ditzake zure ustez saioa? Bakoitzak bere burua ezagutzeak edo autoezagutza hori lantzeak, zer ekarriko digu? Ongizateari onurak bai, baina ze zentzutan? Hombre, horrek emango iguna da autokontziantza, gehiago eukitzea, esanet erabakik obiok hartzea, zuk gehotak gehiago ezautu, bai? Zure buruak bakizu zer nahi dezun, zer ez dezun nahi, eta horrek itizuna da erabakiak batzen hartzea, emozioak ere jakitea, ze emozio dituzun, identifikatzea, emozioak identifikatzea ditugunean, horrek egiteiguna da, modu eraginkor batian, erregulatzeko indarra emateizu, eta gero, horren ondorioz, erabakiak eta modu egoki batean hartzeitugu, ez? Ze emateigu gehiago, autoezagutzare baiteitu, komunikazioa eta empatia erraztu, besteekin ditugun harremanak eta hori hobetzen du, leheno komentatu izutena ere indarguneak, bai? Indarguneak oso garrantzitsua da jakitea. Zatikan, azkenean, pertsona guztia ditugu gure indarguneak. Bai? Indarguneak eta alguneak, ez? Hauek ezautzeiku gunean, beti ezaket, jakin behar degula zeintzupian, zatikan, ni hauekin funtzionatzea balimaen ere bizitzan zehar, aprobetxatze batut eta erabiltzen baditut, bizitzare askotez errexagoa jongo zait, esanaet. Adibide bat jarriko izuz, bai? Imaginatu, nina izela oso ona pastela egiten, bai? Eta nire, oidan ere indargune bat, oso ona naiz hortan, trebia naiz, orduan errexiten dut, oidalako nire indargune bat, eta nik ingo banuke lana pasteleri batian, errezingo nuke lana, ondo ingo nuke, eta nola sentituko litzake, ondo, nire autoestima horren ondorioz ere, gora etorriko zan, ez? Imaginatu, nik ez dutela nire indargune hauek erabiltzen, eta oso txarra naizela, kotxien gurpilak aldatzen, eta egiten dut lana taller mekaniko batian. Ni hor nola sentituko naiz? Kostako zait pila ba, lan hori egiten, eta ondorioz, ez dut errezingo, ez? Orduan, ze garrantzitsua da jakitea ere gure indarguneak zeintzu diren, zatikan horrek ingoigu errexo jarri dana, ez? Baina gertatzen zaigu askotan ez dakiula. Dakigu eta orduan, ez baitu erabiltzen, ez dakigu zeintzu dian, alperri azkau. Orduan, oso garrantzitsua da, ez? Eta gero, asko hauntzeigu, ez? Autoezagutza horrek. Batez ere jakitia zen nahi deten, zer ez den nahi, zentrau ite izu.
Saio, eta ez dakitzuk, ze sensazio duzun, baina egia da, gaur egungo gizartean, bizi erritmoan, gaur egungo munduan, ez dakit ditugun pantalla guztiekin, ez? Ia egun guztia pasatzen dugula pantalla bati begira, edo ditugun estimulo guztiekin, ez? Kanpoan eta inguruan. Nik behintzat badut sensazio ari garela etengabez, kanpokoa ezagutzen, ez? Ingurua ezagutzen, eta ez urrunekoa ezagutzen, erranen nuke ere, neurri batean, eta ezakitzuk baduzun sensazioa, etengabe kanpokoari, ingurukoari, urrunakoari eskaintzen diogula gure ezagutza hori, eta gure burua antzi ere egiten dugula, ezakit badago joera. Bai, bizigea fokuan, egozate fokua kanpoa behi da, hori horrela da. Kanpoa behi da, eta dakaguna da, ez deula guri behi da jartzen. Orduan, nik kanpoa behi da alimano, eta gero bizigean gizartea, odala distrazioz betia gaude, esan dezun bezala, bai? Orduan, horrek ez dizu zen, zu benetan, dituzun beharrak, zen nahi dituzun, oidana ikustea, gustatzen konparatzea, itzeber bat izango bagina bezala. Itzeber bat, punta ikustea, bai? Eta punta hortan ikustea, esatez, gure jokabideak eta jarrera, bai? Dala, mundu guztiak ikusteuna, edo guk adierazte deuna. Baina barrun, izeberren azpin, oire, puxketa ondila izatea, hor daude gure emozioak, pentsamentuak, sinizmenak, oza, funtzionatze dut sinizmenekin. Bai? Eta hori ere oso garrantzitsua da, baina fokua beti kanpoa beira da, kau. Beti gaude bestiek zeiteuten, hori kanpoa beira, ez dugu guri beira, ez dugu guri beira jartzen. Eta azkenian hori dain behar deuna, ez? Ni esatetere gehala los grandes desconocidos batzutan. Nik batzutan talerretan egiten de dinamika badala enozara. Eta lehenengo erantzuna da, izena eta bizena, bale. Eta nortzara, eta ez dakit non bizi naiz, bale. Eta nortzara, eta ja, zeigarren galdian, eta ja, deixente garriet, galdera horitezu nian, ja jendeak ez daki zerrezan. Eta hori talanta da, hori da, ezkealako gelditzen eta guri jartzen guri behi da, eta oso garrantzitsua da, oso garrantzitsua, nik eta nuke nala pilare bat, oso garrantzitsua, gure ongizate hori lortzeko, ez? Oso garrantzitsua. Dudarik gabe, argi gelditu da, saioa garrantzitsua dela, zuk ere lehen bota dituzu gako batzuk, ez? Zerrekar diezaguken autoezagutza horrek, goazen gomendio praktikoak ematera, saioa entzuleari. Autoezagutzerako ze tresna ditugu, nola hasi gaitezke pixkate gure buruan arakatzen edo zer gomendatuko zenuke? Beira, zuguatzezea, txikilan izanean mentzat komuni joate itezunean, ematez eguten diario moduko bat, ez? Idazteko, bai? Nik esatez egunkari pertsonal bat, oso garrantzitsua da zergaitik. Horri idaztea, dituzun pentsamentuak, gustatzen zaizuna egitea, lanketa hori egitea, bai? Idaztea, egiten dizu ikustea, ze gustatzen zaiten, zerrez, ze pentsamendu ditu, ze sentimendu dituten, idazte horret, aztu intaigu, garai batian, asko idazten zen, ez? Baina baina ere, idatzire, gota gutxi jo. Zena, WhatsAppak eta teknologiakin ere, ez? Baina lehenako gutunak eta idaztuzian ere, ez? Eta hori da dana astu da, baina egunkari pertsonal bat. Noizian ben, esiri eta egin zure buruari galderak. Galdera indartsuan ezaten dianak, ez? Sakonak, sakonak. Ez da egunero egin bihar, baina noizian ben, gelditu eta esan, nik gustuan non ere bizitzakin, edo hau ondo aldo, edo hau gustatuko alditzeak aldatzea, edo, bai? Galdera batzukin, edo baita ere, gure ditugun sinizmenei buruz ere, ze sinizmenak beno ipatuet oso garrantzitsua dira, ze guk jokatzen du sinizmenen arabera. Eta gero, sentitzea ondo edo gaizki, segun ze sinizmen ditugu, ez? Orduan, galdera bien, porque sinizmen batzu badaude, ala diala, eta horiekin funtzionatu, baina beste batzuk, ez dia egokilena oain nire bizimoduako, bai? Orduan, horiek galdera itea eta erantzun horiek ematea,
oso beste erabat, lortzeko autoezagutza hori, adibidez, meditazioa eta mindfulnessa, eta arnasketa kontzientea praktikatzea, bai. Nik arnasketa kontzientea beti esango, eta horrek jartzizu hemen orain, bai, eta izuna da, zure barrura sartu, aukera mateizu nola sentitzean ikusteko, ze pentsamentu dituzun, gelditu itegea, ez? Adibidez, ez dakit, terapia batin behar baldin badezu, terapia batin, liburuak, autolaguntzako liburuak ere, hor ere informazio asko do, hau edia herramienta batzuk, norbeak erabili ditzazkena, bere burua hobeto ezagutzeko, ez? Azkenian, oztopa handiena, da piloto automatiko batian gaudela, oso inkonsienteki funtzionatzen deula. Alde batetik normala da, zetik bizigia gizarte batian oso azkar dijuana, eta gut ditugun 1000 gauza egiteko, eta inertziaz juterea, bai? Eta bale, inertziaz juterea, baina noiziamen jatu behar deu, eta orduan, lanketa hauek egin, esatete, ez ala egunero inbiarreko gauza bat, erotu ez zeu inbiar, santaian ez zeu bukatu bihar, baina noizian behin, pixka bat bai gehatu behar dugu eta pixka ikusi, ez? Nola gauden eta zer nahi deu zerrez, zeintzu behan, zeintzu behan. Akaso saioa, komeniko litzake ez, eta zuk erranduzu, piloto automatikoan funtzionatzen dugulako eta azkar bizi garelako, pixkat mekanizatzea, ez? Hartzea tarte batzuk, horretarako idazteko, pentsatzeko, egoteko, hausnartzeko, begiratzeko ingurua, eta, ez? Baina, baina bakizu ze gertatzean? Gure bizitzan, askotan ezateiat ez, zaila nik ezaka denbora, hau zaila da, bale, eta nik ezateiet, baina egunero, hartzezu bat tartia bazkaltzeko, loiteko, zeatik anitezu, behar badalako, guk ez badeu lo egiten, ez badegu jaten, ze gertatzea, ez gaude ondo, bai? Guk jendeak ez du ikusten behar bat bezala gutzako tarte hoi hartzea. Adibidez igual kirola iteko edo fisikoki zainketa hori iteko baina, nire buru ezagutzeko nire jarrita idazten baitzea. Ez du hartzen. Eta oso garrantzitsua da, hilin behar deu. Ondo ibili nahi baldin badeu, ez? Tarte hori hartu behar deu. Porque azkenien, ez da kapritxo bat. Behar bat gu hobeto duteko. Adibidez, arnasketa, nik ezateet, arnasketa kontzientea egin. Gaubian, erajun baino lehenuo, egin. 5 minutu arnasketa kontzientea. Kusiko zu nola laundeko izun, baino ez te huiten. Ez te huiten, zatiken ez te ikusten, biharra dakaunik hoi egiteko. Orduan da pixka bat, hartu dinamika bat, hartzeron bezala, nizerrak eta astelen eta ostegunetan jutena izkorrik aitea. Ordu bete. Guazen jartzea gure egunerokotasunean hartuko deu, tarte bat, gure barrura begiratzeko ere, bai, ez? Edo gure arnazketa kontziente horiek egiteko, ezke, honek azkenien itiguna da, gu hobeto dotea. Eta zuenek ez du nahi hobeto deon. Danak nahi dugu. Hori da. Denek nahi dugu eta denek dugu beharra, beraz gaurko zela salditxo hontan argi gelditu da. Saioa, autoezagutza garrantzitsua dela, beharrezkoa dela eta dinamikak sortu behar ditugula hortan murgiltzeko. Eta guatu norbea egin behar deula. Hoi da. Ez digula inork lan hori eginen. Claro, porque oire eukiko bagenun baten bat iteiguna, azkar ezango genuen iteko, baina gukin behar dugu. Hori da. Saia Garmendia, mila esker gaurkoan ere gurean izateagatik, eta bertze behin ere meloiak zabaltzeagatik, eta zer hausnartu emateagatik. Hemendik 2 astetara izanen dugu berriz ere, elkarren berri. Saia, mila esker, asteburuan, aio. Bezrin, agur. Amaren altzuan ire